Aurkezten dugun eleberria, Eneko Aizpururen gaueko azken espresoa, guretzako Albertaniarentzako esan nahi berezi bat du, besteak beste. Albertania Irunen dagoelako kokatuta, muga-mugan eta gaiak badu mugarekin, eta muga zeharkatzarekin, eta horren inguruko gertakizunekin zerikusia handia, ezta. Gaur kontu modu berezi batean egingo dugu aurkezpen hau. Normalean egilea izaten da kanpotik lotzen dana, eta gaur berriz kanpotik lotzen dana editorea izango da, Aritz Galarraga. Hala tokatu da, eta holaxe egingo dugu. Beraz, nik gehiago gabe Aritzi pasatuko diotitza, aurkeztu dezan berak liburua. Bestela esan bezala, kontrakoa da. Eta informatzen izan dut bezala, ikuste gaurkoa oso egun berezia dela. Personalki adibidez benetan estimatzen dut bat, idazle baten liburu bat aurkezten dugu gaur. Aspalditik jarraitzen duen, bere literarioa eta tira azkenean izango aukera bere liburu bat argitaratzeko. Eta esan emaitza ikusita, espero dut, eta desio dut, azkena ez izaten. Eneko Aizpurua beraz, Lazkao jaioa bilatzen dugu eta paseian, ez eta aspaldi iruindarotu zen, ofizioz itzultzailea, eta idazle bezala esan duke batez ere narratzailea dela, ez, kontatzailea. Eleberri honekin, berriz ere demostratuta geratu dut bezala, ez. Aurretik 3 eleberri publikatuta dauzka, zan dezagun genero beltzekoak edo direla, egilea izeneko ikertzaile baten inguruko liburuak eta trilogia bat osatzen dutenak liburuen artean. Eta gaueko azken espresoa beraz, laugarren eleberria ditzatik, Eneko Aizpurua. Baina, nire ustean,
estiloa ikusten, erabat nabarmentzeko modukoa iruditzen zen, eleberri honetan ezkutuak postea lortzen duten idazkera, tonua eta estiloa. Hau da, beratxa, inpakta duguna, erritmo handikoa, denbora guztien eramantzeko aurrera, pixko batean burunka bezala, burunka gozko baina tranpati batean. Eta ez da sekula erortzen erratzkeri, beti ematen dio, berdazta irakurleari. Beste modu batera esan da, liburu irakurri bitartean tarteka niri zer handi bat zuketok zezkik liburu. Adibidez Antonio Lobo Antunes, edo Miguel Sánchez Justiz, edo Rafael Girbes bera, ez? Inazte hauen lanak gogorak zidizkik, horren eneko barra egiten noski, eta dotxatuko zaigu, baina liburu irakurri bitartean hori aditu behitzat, liburu etorri zaidan literatura moda. Eta ez da gutxi. Baina tira, hau izan ondoren ez dakit momentu egokina den eneko hitza pasatzea. Baina presio batik, esartu dira presio batik. Baina tira, berak zut irakurri garen ez denok, eta eneko zuri hitza pasatzea besterik geratzen, eta berriz ere eskerrak ematea, liburu honetatik, eta guak jartzea. Bueno, lehendik eta behin, eskerrik asko, Aritz, sarrera luze eta zabal hau egiteagatik, egia esan ja, ez dakize gehiago esan. Berak oso ongi azaldu eta deskribatu du, pixka bat nobelaren nondik norakoa, Laudorio gehigarriren bat, soberakoren bat gora bera, eta, bueno, pixka bat, ni agian geratzen zaidan, pixka labur, pixka kontakizunaria edo, pixka labur biltzea edo berak bezain ongi, baina, bueno, orduan, Alberdani argitaletxeari ere, Jorgeri eta Oierreri ere, bueno, eta eskerrak eman edizkiet baita ere, pixka novela honen aldeko apustua edo egin duterako, eta Aritzi editore lanetan buru belarri aritzeagatik, askotan liburu baten nondik norakoan ere, edizio lan horrek ere pisu handi eta nabarmena dauka, orduan mila esker, Eta pixka kontakizunaren harira itzuliz, novela hau, novela honetako protagonista o pertsonaia nagusia, Miguel Barros, gutun bat dela bide, sorterrira itzultzen den migrante portugues bada, eta aspaldiko partez berriro sorterrira itzultzen da. Antonio Gaztegaraiko lagun mina azkenetan dagoela gaztigatu bai dio gutun horrek, 70garrengo hamarkadan Salazarren diktaduratik iesi, Portugalgo sorterritik alde egin zuten, biek batera. Gero, Parisko paradisura bidean edo, bidasoko muga zeharkatu ezinik, ez aurrera eta ez atzera geratzen da Euskal Mugaldean Miguel Barros. Eta bere adiskide bidaide eta gogaidea, hau da Antonio, bere arrastoa galdu egiten du bidasoko zeharkaldi klandestino batean. Orduan, pixkat ingurua barrera hori da, Miguel Barrosek bere bizitza berregin beharko du Euskal Mugaldean, eta orduan, hainbat urtez egon da haurtzaroko adiskidearen berririk izan gabe, Orduan, irakurleak Barros pertsonaia nagusiaren ahotik eta bere emazte, maitale eta seme-alaben bidez ezagutuko du, irakurleak istorioa. Azken batean, Euskal Mugaldeko familia baten gainberari buruzko kontakizun zatikatua, arilkatzen dute denen artean. Baina askotariko ahots horiek ez dute irakurlearentzat lasaigarria den
egi bakar absoluto bat saltzen, ez? Guztiz bestela, inork ez entzun nahi ez dituen, egia txiki, deserosoen eta sentimendu kontraesankorren berri ematen dute, ez? Politikoki batere zuzena ez den gordintasunez. Orduan, eztabaidagai dituzte migrazioa norberaren herrian eta deserrian errotzeko zailtasuna, aritzek esan duen bezala maitasuna, laguntasuna, da bai eta zeharka ere Euskal Gatazka deiturikoa ere, ez? Orduan bukatzeko pixka esango nuke, novela hontan irakurleak erantzun biribilik ezean, ez baititu erantzun biribilak aurkituko, ez baitu mezu bat aurkituko, orduan, diodanez, erantzun biribilik ezean, irakurle bakoitzak bere ondorioak atera beharko ditu novela irakurri ondotik, ez? Eta hori da pixka bat laburbiltzeko esan nahi nuena, ez? Azkenean ere, egileak berak ere idazterakoan erantzunen ordez galderak izaten baititu sarri asko, ez? Eta galderen aurretik hutsune bat. Eta hortik sortu da kontakizun hau, ez? Eskerrik asko.